Bai, nik sorta aurkin jote txiritatik geisha, etxien bai aita eta bai ama euskaldunak aurkin joaz eta txiritatik bai eskolan eta bai etxean beti euskara zein jot. Bai, nik uste dute, bai aberastasun bat emoteko zure bizitzari, hizkuntza gehiago da, eta baita, ni nundin atorren esaten dagoen hizkuntza, ezta, nire gurasoa euskaldunak izan dira beti, baita aitona amonak eta nik uste hildo horretatik jarrituta niretzako oso aberasgarria dela. Ni neu azken batien, ezta. Ni txiritatik beti futbola gustatu izan jatea, txirita eskolan pelotakin alternatu naben futbola, baina heldu zitzaidan momentu bat aukeratu egin behar izan nabena eta azken batien futbolakin eratu nintzen gehiago gustatzen zitzaidalako. Nik uste dut, ikastoletan eta nahiz eta euskara ebalten den eta bastante gainera, nik uste dut faltaiakuna da kalean normaltasunez erabiltzea. Nik uste dut nino, jentea ez dela ausartzen igual kanpoan euskara zeiten, gehiengoak erderaz zeiten dabela, eta nik uste dut horrei bultza bat egon behar dut segula. Kalean normaltasunez euskara zerbaitzea. Azken batien nik beti aurkin dizen dut gustoko Maldini, urte askotan egon da profesional moduan jokatzen eta niretza referente bat izan da defentsan.